Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korrika kasihera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure peletik Bilbora lekuko agidatzen. Izakatea eten gabe oro glaster guazen. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldun den guztiak burua altxabeza. Morenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hauxe eskatzen dute. Nola zabaldua dagon Euskara da kanporata, denok korrikara. Apa, hemen lehenengo pausoa, goaze! Izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara harinako askatasunaren aldeko itxaron. Una secar
Euskaraz hitz egin da minkaina astintzea, tokatu zaigu guri korrika egitea, Euskaraz hitz eginez mugara iristea. Elkartu gara hemen makina bat lagun, Euskara mintzatuaz gara eta Euskaldun. Korrika gaur denarren egunero jardun, urnietan gelditu da guk goza dezagun. Udaletxeko balkoiontatik korrikarekin batera, zuei den hori gauzatxoren bat esateko dut aukera. Gure hizkuntza zarronek badu gauza bat dena ederra, gudenok elkartzen gaituena eta beraztu gainera. Urepeletik abiatuko da 19. edizioa eta hurrengo igandean martxoaren 29an amaituko da Bilbon. 2000 kilometro baino gehiago egin eta gero. Aurtengo leloak esan bezala esaten duen bezala euskaldun gaitezen norberak, bakoitzak bere ahalegina egin behar du euskeraz pentsatzeko, euskeraz hitz egiteko eta ahaldun bihurtuko gara guztio. Udalaren izenean eta korrikaren antolatzaileen izenean gonbite berezi bat egin dizuet larunbat honetarako. Hain zuzen, larunbatean goizean pasatzen baita korrika Urnietatik. Goizeko 10 inguruan sartuko da Andointikan eta beraz, esan bezala, bai umeei edo gurasoei parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Euskal Herria korrika. Euskal Otxeta hitzen babesleku jator, txori ezin zen eta izan ginen sator, izkutua usteko garaia badator, izkutua usteko garaia badator. Izkiak izkututik badatoz argira, gabian kaluzekin korrika hasi da, oñatin pasada gira eta gira, erre edatu zaigu Euskal Herrira.
guapo. Euskal Herria korrika, bat hiru lau bost sei, zortzi bederatzi hamar. Euskal Herria korrika, hiru lau bost sei, zortzi bederatzi hamar. Euskal Herria korrika. Senak agindu zigun zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu euskera igotzen astea, komeni da korrika Bilbora jeistea, komeni da... Eta lekuko aldaketa, Salesiarrek hartu diguten lekukoa! Guazen! Aupa lagunok, ongi etorri korrikara! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Hori, hori, tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Aupa lagunok, ongi etorri korrikara! Lasai, lasai, mancho! Aupa lagunok, egun onda ongi etorri! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! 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 Eta lekukoa! Aurrera, kaixo lagunok! Ongi etorri korrikara! Lasai, hori da! Hemen da korrika, Urnieta! Aupa lagunok! Nahi dugu! Aupa lagunok! Oso notzen segin entxekiak egin, bai? Aupa zue! Aupa lagunok! Segi korrika! Aupa! Ongi etorri! Lasai! Oso ez urbildu asko! Bueno, eta lekuko aldaketa izan dugu berriz ere! Egunon! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Aupa zuek, Euskal Herriak! Euskaraz! Euskal Herriak! Euskara! Euskal Herriak! Euskara! Aupa zuek! Aupa kostatar! Venga! Gazteok ere! Gazteok ere! Korrika! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Aupa Urnieta! Eta bertxe ditugu egape ikastarako gineska doktore! Apa barria! Ederra xame, tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Korrika! Hemen gaude! Euskararen alde! Aupa lagunok! Gero eta jende gehiago korrikan! Gero eta jende gehiago! Euskararen aldeko ekitaldi honetara! Pizkor etorri zaitu kirol elkartekoak dira eta Urnietako kirol elkartekoak Ane Marin eta Imanol Odriozola. Ongi etorri korrikara!